Kaixo, gaur funtzioak adierazteko lau modu ezberdinak aztertuko ditugu. Modu hoien arteko erlazioak ere ikusiko ditugu. Funtzioak errealitatean edota mundu fisikoan ematen diren gertaerak edo fenomenoak adierazteko erabiltzen ditugu. Eta gertaera horietan bi magnituden arteko erlazioak askotan aztertu beharra daukagu. Nola landu bi magnituden artean gertatzen diren erlazioak? Adierazpen idatzia izan dezakegu. Adierazpen grafikoa ere begibistan izan daiteke. Balio taula bat emanda izan dezakegu. Edo adierazpen analitikoa edo formula eman aldigute. Normalean gertatzen ari den fenomeno baten inguruko informazioa idatziz edo marrezkien bidez jasotzen dugu. Ondoren, grafika batera pasatzen saiatzen gara. Horretarako jasotako datuak taula batean jarri ahal ditugu. Eta taula hori erabilita gero bilat dezakegu bi aldagaien arteko erlazioa edo bi magnituden arteko erlazioa formula baten bidez. Baina formulatik balio taulara pasatu eta hortik grafikora ere egin dezakegu bidea. Edo grafika izan da, ondorio idatzi alditugu. Hala ere, adierazpen mota batetik beste batera pasatzeko beharra askotan izango dugu. Egingo dugun bidea beti ez da berdina izango, noski. Guri agertzen zaizkigun problemetan askotan enuntziatu bat izan dezakegu. Enuntziatu hori izan da, taula bat sor dezakegu, eta taula oinarrituta grafiko bat egingo dugu. Gero, grafiko hori saiatuko gara lotzen ezaguna egiten zaigun adierazpen analitiko edo formula batekin. Gure ariketetan askotan beste bide bat jarraitu beharko dugu. Adierazpen analitiko edo formula emango zaigu, hortik balio taula bat osatuko dugu eta horretan oinarrituta adierazpen grafikoa izango da lortuko duguna. Beste batzutan adierazpen grafiko izan da, ondorio idatziak atera beharko ditugu. Ondo ikasi eskema hau. Bi ariketa praktiko planteatuko ditugu orain. Joan den larun batean lagunok mendi irtera bat egin genuen. Aramerritik atera ginen hurbil dagoen mendi aterpe bateraino. Datu garrantzitsuenak balio taula batean idatzi nituen eta gero ikusten ari zaren grafiko hau osatu nuen. Kontutan izan da, Aramerritik goizeko 8:00 atera ginela deskribatu irten aldi hau. Deskribapenean zehaztu puntu garrantzitsuenak eta suposatu zer gertatu zen bidean ea asmatzen duzun. Gaua aterpean igaro genuen. Hurrengo egunean berriz, goizeko 8:00 aterpeitik irten ginen herrira itzultzeko gorantz egin genuen bide berberetik, baina orain berantz. Egin beste grafiko bat aurrekoaren gainean suposatuta nola jaitsi ginen herrira. Zuk erabaki libereki. Azken galdera. Esan egia den ala ez nire baieztapen hau. Bi egunetan, ordu berdinean eta toki berean egon ginen. Gelditu bideoa eta egin tarte bat erantzuna bilatzeko. Ez zaizu ezer bururatzen? Bi grafiko hauek emango dizkizut laguntza bezala. Orain zuk egin hausnarketa. Bigarren ariketa planteatuko dizut. Aurreko asteburuko igandean ere Aramerriaren inguruan irtera bat egin genuen, baina orduan mendi bizikletaz izan zen.
Hauxe da bukatutakoan etxean egin nuen grafikoa. Zenbat kilometro egin genuen? Non geunden 4 ordu pasa ondoren? Zein tartetan eraman genuen abiadura handiena? Zenbateko abiadura izan zen? Jarri lanean eta aurkitu bi ariketa hauen soluzioak.